Joder, gaur jolasten du Abelek eta hiru joketan. Nik Abel bakarrik ezagutzen nuenez, ba, venga, ikustera noa. Da, ostras, como juega el... La urte zituen Eneko Sagastumek Iberoko pilotaria lehen aldiz ikusi zuenean telebistan. Txundituta gelditu zen urretxuerra, eta ordutik hiru jo non, Eneko han, gurasoak zoratzeraino. Hombre, beti kaina, kaina. Venga, guazen ara, guazen bestera, frontoira iritsi, gurasoak alde batera utzi, beraien jarlekutan, joanena joan, eta eskua eman da ia hitz egiten hasi. Beti esaten diate, kriston txuloa, arroa, ez du ezer merezi, ez dakit zer. Eta nik pentsatzen dut, kantxan arroa dela. Baina gero, kanpon kriston pertsona ona dela, jatorra eta humila. Hirujozalea ez ezik, pilotari ere bada Urretxun jaio eta Antzolan bizi den gaztetxoa. Poltsikoan pilota hartuta dabil Eneko txiki-txikitatik. Esaten diate pixkat Bengoetxean antza daukatela. Ez dutela indar asko, baina aurren egun osoan ahola hor tikitaka da. Igandean Bizkaia pilotalekoan izango da Sagastume bigarrena, idolari animoak emanez eta pilotaria bera baino urduriago. Uf, egia esan da, bai, ez? Tenso jartzen naiz partidotan, urduri, eta batez ere final bat danen eta zeta Aimar Olaizolaren aurka. Juan, sigue jugando como sabes, no rompas cosas, pórtate y céntrate en el partido. Ojalá y puedas conseguir este año el triplete y bates el récord de chapelas. ¡Ánimo, Juan, chapeldún!